Kaixo etongetorri jakindunera. Gaur, funtzioen eta grafiken ariketa bat egingo dugu. Ariketa honetan, puntu hauen kokapena topatu behar dugu eta bigarren zatian puntu hauek grafiko honetan irudikatu beharko dugu. Beraz, A puntutik hasiko gara. Ikusten dugunez, A puntua izardatxan dau. Izardatxan ze zenbaki topatzen dau. 1, 2, 3, 4. 4 negatiboa. Jatorritik hau puntua, 0,0 puntua izan da, jatorritik eskerretara 4 zenbaki dituelako. Beraz, -4, jarriko genuke lehendabizi, izardatxean, eta orain iardatxean, ze zenbaki dugu, ikusten dugunez, ez da jatorritik mugitzen, ez gora, ez bera. Beraz, i zenbakia 0 izango da. Gogorazteko kontuan izan behar dugu lehen zenbakia isa ardatxa dela eta bigarren zenbakia i. Gero, zeinutxo hauek zaten digute zenbaki positiboan noruntxo doien. Kasu honetan isa eskumara eta i gora. Abazalpen hau lehen bideoan duzue. Orain, B puntua. B puntua, berdin. Isa -3 izango genuke. Isa -3, ikusten dugunez hemen. Eta i bi izango litzateke. C puntua. C puntua hemen izango genuke. Isa ardatxean ikusiko genuke -1 dagoela. Beraz, -1. Eta in ikusiko genuke jatorritik bera dagoenez, gezitxoa hemen dago, beraz negatiboa izango genuke, kasu honetan -3. D puntua. Isa ardatxan ikusten dugunez, puntu honetan dagoela 3. Eta in gonuntz doienez jatorritik 3 puntuan. Beraz, puntu hau 3 izango litzateke. Lehen zatiko azken puntua. Ikusten dugunez, isa ardatxean 5 izango genuke, positiboa eskumara doielako, eta bigarren zenbakia jatorritik bera doanez, negatiboa -4. Ez du eskatzen, baina ikusiko dugu puntu bakoitza ze kuadrantean dagoen, apur bat gogorazteko. Gogorazi, hau lehen kuadrantea dela, hau bigarren kuadrantea, hirugarren kuadrantea, eta azkenik 4. kuadrantea. Beraz, ikusten dugunez, B puntua, A puntua, esango genuke bigarren eta hirugarren kuadrantea artean dagoela. Beraz, B puntua bigarren kuadrantean dugu, C puntua hirugarren kuadrantean, D puntua lehen kuadrantean, eta azkenik E puntua hemen izango genuke, hau, barkatu, ez dut letratxoa jarri, E puntua 4. kuadrantean. Aurreko bideoan ikusten baduzue, esan dago, lehen kuadrantean zenbaki biak positiboak direla. Bigarren kuadrantean, isa negatiboa eta i positiboa. Hirugarren kuadrantean biak negatiboak direla, eta 4. kuadrantean isa positiboa eta i negatiboa dugula. Beraz, hau jakinda, bigarren zatia egingo dugu. Ariketa honetan esaten digute, F puntua kokatu behar dugula, bat jakinik dela. Beraz, isa ardatxean 1 topatuko genuke, puntu hau, eta i puntua 1. Beraz, kasu honetan, 1, puntu hau izango litzateke. Beraz, hau, F puntua izango genuke. Hemen, ikusten duzuen, ni eskerretara jodut eta gora jodut, zuek hobeto ikusteko edo jakiteko mosten den, inezakesuna da, hau lusatu eta hau lusatu. Baina azkenean dana zikindu egiten da. Beraz, hau, maina hartuta gero, jakingo duzuen nola egin. G puntua, -2, 0. Isa ardatxean, -2.
eta i ardatzean 0. Ez da, ez gora, ez bera. Beraz, kasu honetan, hemen izango genuke G puntua. E puntua. Minus bi lau. Minus bi hemen izango genuke, eta lau i ardatzean. Hemen. Beraz, minus bi hemendik, esan dakoa, luzatu ezakezue, beraino, topatzeko lau puntua, baina, bueno, dakigunez, lau puntua hemen dagoela, hemendik hartu. Berarekin topatzera fan, eta hemen izango genuke H puntua. I puntua. Bi minus lau. Bi puntua hemen izango genuke. Minus lau puntua hemen dugu, beraz, hemen izango genuke I puntua. Eta azkenik, J puntua. 0 minus bat. 0 izardatzean ez genuke ez izango, beraz, hemen izango genuke, gogoratu hau jatorria dela 0,0 puntua, beraz, isa 0 izango genuke, eta I minus bat. Beraz, I puntua hemen izango genuke. Isa 0 mantentzen da, eta I minus bat. Beraz, hau izango litzateke J puntua. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.